esan duen bezala behar bada familiak eta gizarteak egiten du transitori, baina benetan lehenengo gaizki pasatzen dutenak horretan aurrak dira eta gero familiakoak. Nik uste dut aldatu beharra dugula guztiok eta gainera estereotipo gehiegi sortua daudela sexuaren inguruan eta generoaren inguruan bietan. Garrantzia ikaragarri ematen zaie genitalei eta ematen du horrek identifikatzen duela eta horrek ematen duela nortasuna personari. Orduan ikuste duten badagola problema handia norberaren izaerari, nortasunari dagokiona bat, eta bestetik askotan persona horiek sentitu duten bakartasuna edo bakarrik egotea, eta uste dut gizarteak pauso handiak ditugula emateko, azken batean sentitu behar dugun ikuste dut gutako bakoitzak gu nor garela, baina aldi berean komunitate bateko partaide direla. Nik uste dut naizenek neurri handi batean horixe eskaintzen dela, komunitate hori. Testu guztietan ikusten da gauza bera, ezta? Pixka bat beldurrak eta kasu batzuetan transizioa oso zaila izan dela, baina guztiak gauza berberak adierazten dute. Eta beldurra da gauza hor gehien nabaritzen dena, ezta? Orduan beldur horiek entzunda, kriston empatia sortzen zait, ez dakit familia horiengan, ni ama naiz, orduan pentsatzen dut oso zaila izan behar duela horrelako kasu bat eramatea. Eta bai ikusten ditudala baita ere kasuak nire institutuan eta beste institututan ere, egon nintzen beste institututan, eta oso gaizki pasatzen dute umeek eta familiek. Orduan, izan da, nahiko unkituta gelditu naiz, bai. Gainera, aitak egiten duen errelatoan, behin eta berriz errepikatzen du, ez? Errepikatzen zuela egoera askotan, ez? Neska naiz. Bueno, bada seinale garbi bat, ez? Barneko har batek zerbait esaten zion Juneri, eta Junek txikitatik bazekien neska zela, ez? Eta uste dut oso polita dela gurasoek nola bukaeran aitortzen duten aurrak ez duela transitoa egin behar izan, baizik eta besteok egin behar izan dugula eta egiten dugula edo egin behar dugula, ez? Pertsonan eta bereziki haur transexual baten ondoan gaudenean, ez? Haiek oso argi dutelako.